bide nahiko luzea, ez dakit biurria izan da hori. Ni Euskal Herrira etorri nintzen inglesa irakasteko idearekin. O ez da hori ere biurriagoa da, zeren berez oporretar etorri nintzen. Italiara joateko han inglesa irakasteko asmoarekin. Azkenean Italiakoak porrot egin zuen, eta bukatu nuen hemen Euskal Herrian. Jarraitu nuen, ikusi nuen aukera bere ala zegoela inglesez irakasteko, eta hori egin nuen, ba, hiru urtez, eta gero joan nintzen, gelai hortan egin behar zen bezala, irakasle titulua ateratzera Inglaterran, esperientzia lortu ondoren atzerrian. Gero itzuli, gero hasi nintzen pixkanaka euskal munduan sartzen, batez ere apaiz bati esker, Paulo Agirre Balzategiri esker, horrek laguntza eskatu zidan useko proiektu baterako, eta ba, hortan hartu nuen parte lehendabizi, gero hasi zitzaizkidan irakasle titulua neukalata, ba, pedagogia ikastaroak eskatzen, euskera irakasteko eta hortan aplikatzeko inglesa hizkuntza bezala irakasteko ikasita nituen teknikak eta bar. Horren ondorioz, hasi nintzen Eusko Jaurlaritzan lana egin duen nagusiki hezkuntza sailan, ba, bukatu nuenan 2007an, ba, atzeden aldi bat nahi nuelako, 25-26 urtean egon ondoren, eta, sorpresaz, orduan Euskal Zaindiak eskaini zidan egun partezko lana, ba, proiektu berri batean euskararen historia sozialean. Eta hortan nabil, ba, azken 6 urteotan.